Ilargia gainera nahikoa gorabera ematen dizkigu, ilgora, ilbera, zer da bat, zer da bestea. Orain, baratzetan eta lan asko egiteko garaian gaude, orain aldatu behar ditugu eta erein behar ditugu, gero fruituak nahi baldin baditugu, eta ilgora eta ilberarekin 11 buru uste izaten ditugu. Horregatik, gaur, mesedea eskatu diogu, honetaz asko dakien gizon bati. Pelio Zabalari, gure saiora etortzeko, eta hau guztia ondo azaltzeko. Pelio Zabala, arratsaldeon. Don Pello, arratsaldeon, oso ondo. Eutegi hartuta etorri da gainera. Hombre, ba ez podere. Beraz, eskerrak euraldia ezin genezaken aldatu. Ez, Pello? Bai, ala da. Ze guk eskua sartuko bagenu, ez? Orduan bai, joango li, kalearen esan dezuen. Eta jemanek horiek denak. Haze festak, eh? Bai. Haze festak sortuko genituen. Bai. Gaur ez dugu euraldia zitzegin behar. Euraldia egin, zalantzari gabe, lotura izan badu. Baina gaur ilargia liburu zitzegin behar dugu. Aspalditxo honetan, dezente entzuten ari naiz, Pello. Tira, ba, garai batean ilgora esaten geniona, orain Pello Zabalak eta Jakoba Errekondok eta bestera batera esaten dute, eta hori ez da gure ilgora, hauek esaten dutena, eta hilbera beste gauza bada, eta hori guztia, eta hori argitzeko, etortzeko eskatu dizu. Hiro Landaluze gainera, ilargiarekin ere badu. Badu zera, ez? Segitzen du, natura osoarekin. Bai, naturaren mintzua. Da Pello Zabalarekin fede ondize dukenik. Nik maizutza duket, Pello Zabala. Da, Jakoba, berabe bai, guztora gaten dut, irratizan entzut. Ea, argitu duzu, Pello, ze arraio egin duzuen ilargiarekin, eta ilargi aldatu egin dira zuen, oze porruaz egin dira zuen? Nazmena daukagu ilgora eta ilbera horrekin, hori deitzen diogu ilargi azten dihoanean. Eta potzolotzea ez da gora, alboetara. Ilgora, ilargi egora dihoanean da. Orbitan. Bai, eta hilbera, bera datorrenean da. Nola ez daukagun izenik guk kreziente eta menguante esateko. Eta nik blogetik bota nuen, ba, aber, bate bilatzaitun izenak hortako, edo euskaltzaindiak, edo zeo zerk. Ilargia txikitzea, izango litzake, ilargia haunditzea, bere arpegi hori betetzea. Ilargia betetzea, ilargia ustutzea, hor bilatu beharra dago. Ea, Pello, zabalazia esatea nahizaren, eta ikusi guztu izan nahizu gainera, zabantzaren maizan ezkero, otxegin lasai telefonoz, eta hemen argituko ditugu zuen zabantza guztiak. Zuen ere den dena segitzea izanete, ez? Zuek ilgora eta hilbera, ea, zuek nola ulertzen zenuten ilgora? Gizentzen ari zenean, ez? Zerura begiratu, eta ilgora, ilargia gizentzen ari zenean, ilgora. Ba, momentu honetan. Eta hilbera flakatzen ari zenean, argaltzen ari zenean. Ez aldala. Bai. Hala esan izan du da. Hala esan izan du da. Momentu honetan, hilberan gauz, baina ilargize, bere figurie, haunditzen da. Haunditzen hori da, bai. Osea, gehiengo baten dago, oin da hilgora, baina orain da hilbera. Da ontsa esplikako dut, Pello Zabala segit. Bai, oi... Pello, zutitxu favorez. Ez da gite, fraile bati horrela itzea inbertzaren, baina... Bai... Etorri hona! Ahai... Ze, hau, gaur, ondo ez badu esplikatzen... Oidek. Gure lana ez dugu ondo bete. Ea, gure lankidek irudiak txugun-txugun eskaintzen dizkiuten. Bai, kontua... Hemen gora doa, alegia lurretik... Hori da, gora doa, eh? Orduan, azten eta txikitzen pasatzen ditu 29 egun eta erdi. Iaia hilabetea. Aldiz, goratzen eta beheratzen... Oain bera dator? Oain bera, eh? Hilberan esango genuke, eh? Goratzen eta beheratzen pasatzen ditu 27 egun eta 4 ordu bakarrik. Orduan, laburragoa da ziklo hau, gora eta beheragokoa, eta bere aurpegia betetzea eta ustutzea ia hilabete. Orduan, urtean ze pasatzen da, 13 hilgora eta hilbera dauzkagula, eta bestea berriz, guk hilgora esaten dioguna, edo kreziente eta menguante horiek 12 bakarrik. Ja, hor da, Pello. Hortik datoz aldaketak. Hau da hilgora.
Hori da. Baina goian dagoelako, lurretik daukan distantziarekin hori da, zera. Eta hau da hilbera bekoa. Hilbera. Bai. Ja bera guateatzen dana. Eta ez hau hori. Hau ez da ez hilgora ta ez hilbera, ez dauka zer ikusirik honekin. Hori da, Gauza kuriosotako izango da datorren hilean San Antonio egunean 13 izango da goian hilberri. Utsa. Eta orduntxe hasiko da hilgora, alderantziz. Hemen goian izango da betea. Aber, nazten zaituztetan nik dena. Ez naztu, ni Pello. Ba, hilbete. San Antonio egunien da hilbete. San Antonio egunean hilbete. Hilbete. Izugarria dau, zera, elakirok pizarrak ekarri dauzen, favorez. San Antonio egunean da hilbete eta hortxe azten da hilgora. Bai, alderantziz, maiatzaren 28an da ilargi ustza eta handik bi egunera azten da hilbera. Ja, beraz... Ordun, esan nahi dut, lehen ion, 13 hilabete batak eta 12 besteak. Negu-neguan, biak bat etortzen dira. Eta ordun, hilgora azten da, eta justu, ilargi berritxoa, ba, hilgoraka. Horregatik, udaberrian, landareak ere eragina ia doble izaten dute. Biak bateratxu dihoazelako. Udan berriz, alderantziz, bata hilgoran dabil, eta bestea indarri gabe. Eta horregatik gertatzen dira zeatan, baratzetan. Hombre, nik hilgoran jarri nitun letxuak eta joreita! Ja. Pello, etorri. Baina ez nahaztu guain landarekin eta tauri guztia. Hori gero esplikatuko idazu eta... Iro, etorrai! Etorrai! Etorrai, favorez. Bueno, hemen... Artu zakau eta esplikaidak. Zeure permisoaz. Bai, neurea, bauka, motel. Aurrea. Euskilek hartu bidu adibiditzen. Ekainien egin dau, goitik, ekiaren gaina, San Juanetako ingo dau, orbitan bere goiena hartuko dau. Bere goiena. Ekaina. Ekaina. Bai. Ekaina. Da gero, gabon aurretxuen, Euskilen orbita egune laburre dalako, hartzen du, hau abenduen, Euskilek. Bueno, hau egin dau, 6 hilabete gorutz eta 6 hilabete berutz, Euskilek. Bueno, ba, ilargizek egiten dau. 14 egun gorutz orbitan, da hori da, hilgora. Eta 14 egun eskastxo berutz. Horret dire, hilberak. Eta ilargizen figurie, holan izen, ero holan izen, ero beteta egon, ez dauko zerrekusirik hilgoraz da hilberaz. Euskeraz da, hilbarri utz dauenien, eta hilbete, beteta dago nire. Betea, den denorna azten garenean, ilargi potolo eta dotore horrekin. Baina kontutan hartu bida, ilargizek ez dukela bere argirik. Baizik eta euskizien argizien reflejo bat dala. Orduen, ez da, zer gertatzen da hemen? Erdera zeu, krezinte da. Eta euskera zeztu duki izenik, eta zerren ju, euskeri prostituidu, eta barta hartu hilbera, dekreziente, da hilgora kreziente. Baina hori holan ez da. Da hemen esku hartu bideuna da akademizie. Eta honi, erditeko bizei, izen nahi bine. Eta hau hilbarri, bada, da hilbete bada, honetie hilerdi. Bata esker, da besti eskuin. Da jazta, hori da, enbideuna. Unartu alda. Unartu osue. Bai. Txaloa behelti dute, Nahazmena dator izkuntzatik, nola euskera zeztu neuki kreziente eta dekreziente izendatzeko, zer hartu erderi izendamoruen, ba hilgora kreziente, da hilbera dekreziente. Da ez, hilgora erderaz da ascendente, ilargizien orbita goruz, eta descendente da hilbera. Erderaz, holan izango ditzeka. Guau, zatozte maira, gaurko... Gaurko txaloa bintzat, irabazi duzu eta,
Apello. Bai, bai, bai. Gero eragine beste gauza bat. Beste zinen hori. Hortxe dator, hortxe dator hemen kontua. Poetari eragite aldio, ilargiak. Bueno, poetak ilargen bizi geha. Beraz, guk. Ez da gaizki esana, ez da gaizki esana. Oso dozauzen dugu ilargia. Ja. Eraginak, ilargiak nigan, eragin izugarria dauka egun batean. Eta da justu hilberrian. Da hori da, hilberrian jaio nintzalako. Orduan, jaio ginen eguna, ilargiarena jakin behar genuke. Egun hortan gaudelako edozein gaixotasun eta edozein, osea, debil-debil gaudelako. Eta nik beti izan dut, bueno, txekitatea ez tarria flojo xamar. Eta horretu nintzen, ahi ba, alako batzutan afoniko. Irratian eguraldi ematen unean, gabon batzutan gelditu nintzen, seko afoniko azte betean. Eta ahi ba, eta hau zer da, eta ba hori, begiratu nuen, eta bueno, Javier Quevedok hortan asko ikasita dauka, eta ipeloa ber, noiz jaiotako aiz. Ba, hola eta hola da, ilargi berri xan jaiotako aiz, eta kontuz egun hortan. Bai gripeak eta katarroak eta harrapatzeko, eta ikez daukek indaurrik, ez zeuke bindarrik. Eta bera kontau zidan bere semearena. Bere semea jaio zan San Juan bezpera inguru hortan, asma zeukan, eta hilero, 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 asma joera. Eta orduan, ba, senda gileak esan zion, bueno, bezperan hartzazu hau iseta, ondo ebiliko zera, eta balonzestuan jokatzen eta dena ebilidek, baina jakinik nik egun hori, eta, ahi ba, nik iru izan ditut afoniak por deskuido, eh? Eta ze inporta dio, ni jaio naizen, ni sortu nintzen egunean, ze ilargi zegoen. Ze egunetan, ze hon ilargia. Bai, eta egun horrek eragiten du. Hori, gu, landareak, beste ritmo batean. Ja, baina, segun ilargia nola zen, hilgora balima zen, edo horrek ez dien porta. Hilgora hilbera ez da, baizik, ze egun zebilen, bera, ze egunetan. Ja, ja, ja. Ez eragina bat ditu, bueno, guk fraile hartanik ezagutu ditut, ilargi betea zetorrenean, bueno, ezin loein amets batean, jazta, jazta, jazta. Eraginak, ba... Zabala jauna, hori zientzilariek esate dute, hori ez dagoela forratuta. Personengan? Bai. Ni porratuta dukat. Kontua izaten da, zenbatera ino fikatzen zeran, eta zenbatera inoro eragiten dezun, eta... Aitak handiak adenok ezagutzen duzuenak, mutikoi demostratzeko, alako batean egin zuen. Bueno, landareak orain hilgoran daude eta oso sufrikario dute, ikusiko dezue, adarra moztuko dugu. Eta adarra moztu zuen, hilgoran, ezin lehikenean egin, han egon zan amabi egun, tantanak botatzen, tantan berde botatzen, lurrean izugarrizko zeagin da. Hoi eitxeiok hilberan, eta seko. Orduan, probak egin ezkero jakiten da, eh? Honi, Jaime, erantzuteko, zientzilarizek eta gizakizek orokorrien, jaru izak hemen, segundo bi. Baina ilargizek eta lurrek, jaru izak, konparazinoz, orduek eta orduek. Dago jaru segundu hori. Nik itxoat ezaten, nik zientzilana asko apresitan joat, eta zean, baina gauza askon ondinokarren hori alkarraz ebilkia hainbeste milaka urte, lurre, izadia, eta ilargila alkarregaz ebilkia horrek bere eraginen derrigorrek ibiloko. Zehozetan. Hori espliketie zientzilari zen bete beharra izango litzeke, baina hori izta zamurra. Hori izta zamurra, hori espliketie. Eraginak. Ja, orduan, adibidez, ilea moztu. Askotan esan izan da, ilea mozteko ere, ilargiari erreparatu egin behar zaiola, hilgoran ala hilberan. Ba, segun. Hilgoran sartzen denean, egun bat badago bigarrena edo, izugarrizko kalte egiten diozuna ilari ere. Horregatik, hombre, hauei begiratu behar zaie pixka bat, hauei jartzen dute, behidak horriak dauden hauetan, ojo, hor ez landarerik, ez fruta bildu, ez ezer. Eragina daukalako. Hori, hortan ibili gara nago badakigu, horrein bertan, elorri zuria loretan dago. Oso ona da lore hori, gero hartu eta tensioa mantentzeko, eta beste, eta balio du. Osea, sendabelarra da.
biltzen dezu, eta aibala. Handik hiru lau egunera, baina lore guzi-guzi-guzi-guzia, ze hain da, hautsa hain da. Baina nola, beharretzan egunean bildu, eta no bale, pana. Orduan, eraginak bat ditu, baina eraginak ikustea hori da zaila. Ja, baina honek esan ditu orduan, ni oso deskuidautan emilera hori azteko, baina ze ilargiak izentzen aizenean igora zela pentsatzen nuen, eta horrek seko aldre besten zituen gauzak, egutegiak behiratu behiratugula. Bai, bai, bai. Horain hiru lau urte, hau itzulitak eneukan iaia, Martin Carrera, Antion Carrera nanaia, ure arduraz ezan askontaz, eta itzulita, eta pello, hau atea behio, atea behio, eta hiltzan orentxe bi urte eta erdita. Hor gelditu geha, baina ez litzake gauza txarra izango, baserritarako eta, bueno... Asko gara ditza dute, hau lankide batena da, eta lankideak balatzerako erabiltzea omen du. Bai, bai, bai. Hilgoran, hori... Ze egin behar den, zer estan... Ze egin behar den, ez? Bai, bai. Eta hilgoran zer da egin behar dena? Hilgoran, gogorak hartan nahi dezuna... Azpitik ateratzen duna, ze hilberan zainak egiten dut. Hori da, bai. Eta ilargia betetzen ari denean berriz, kanpoko, landarearen kanpoko edertasuna, eta hori zaintzen du, eta osasuna goikoari ematen dio. Orduan, zuk botatzei ozu botika bat edo, eta eragina badu, eta beherak adijoanean berriz ilargiak, orduan lehortzen bezala ari da. Eta horregatik konserbatzeko gauzak eta hortarako bai. Frutak bildu, sagardoa botiletan hor, bestela anjuten dira botila, kontxoak. Eraginak hor baditu, batez ere gorde behar den gauzean da. Prueba egin da lortzen da hori, eh? Horan, patata hilberan. Patata hilberan, hazi behar du, azpian hazi behar du. Bai, eta gerezien do bat landatu nahi badut, hilgoran. Ba, landatu lurrean jartzea, eta gero landarea behar dan tokira eramatea, ez dira lan berdinak, hori jago bak daki puntual-puntual. Bai, bai, bai. Lan horita nola ez nezen ibili. Zu praia, eh? Hoi ba. Zu jandalo. Hilberan, hilberan. Hilberan. Praiaren ez era. Guk forma hartu eta beti ilargi betea. Hora edabona, jandalo, euskaraz. Zer, Iro? Zuaitzak eta landatu nik hilberan. Hilberan doi nien, susterretan jokek ingerra. Orduen, landatu arre zuaitzak eta arbolak eta hilberan. Eta hilgoran doiek barruko une, une esaten dana, gorantza, landaran. Hori eukibidea beti kontuen. Hori ilargizien hilgori eta hilberiebe, nik uste joat, euskize dela konparetako onena. Euskize, egune luzetzen doi nien, esango honkek, eguzkiaren hilgora dela. Orduen, udaberri zen komuniu jakuse, gauzak ere iki eta zera. Hori ikesan gabe, bainekian, udaberri. Beti hartu, udaberri ze, dela eguzkiaren hilgora. Eta eguzkiaren hilbera dela udago jena, udazkena, berantza doi nien. Ilargizaz bardinein, hilgora, osea, gauzak goruz datozela. Eta hilbera da nien, beko, lurren azpiko gauzak. Iro, azken detailetxua. Aurten zuaitzak hasi direanean ostoa ematen, eta lizarrainek asko behiratzen zi bat, eta lizarraren pujak azte hitu, baina metro erdi eta hola, eh? Eta aurten, a ber, nola azten dan, da ostoa botatzen da aurrena ez, oin dio, hilbera baitzan. Aileatzen deki hilgora, eta hiru egunetan holako puska. Eta hilgora guztien, hiruroi zentimetro. Hiruroi zentimetro. Hortu, tiratze dio landareari, baina... Hori... Ikusita neurtzen da. Natura ez da, txixeitiko eta kaketiko bakarrik, baizik eta zerbetako. Baina, gu ez teo zenboladik hori zeratzeko, ze tabletak eta telefonoak hartuta ibiltzen gaituk, batera eta bestera eta... Baina lehen esan duen buruz, bai badau, nik akademizan, ikusten dut, kreziente eta dekreziente, ikusi, egutegi guztizek hemen ekarriot, egutegi bat itzaku, ule arte behiko baserri gehienetan, eta dana da txartu, dana txartu eta inok ez dugu haintzakotzat hartzen. Eta egutegiak ere gaizki dauzka gorduan, Pelio? Ez, egutegiak ondo, baina izen horiek. Gutxi, oso gutxi, egutegi oso gutxi deuz, hilgora eta hilbera bidamoruen apuntetan da bina. Oso gutxi. Egunkarizek gara,
berria. Eta danak txarto dakate, zer dan hilgora eta zer dan hilbera. Lehen gori jartzen dutela eta jakiteko noiz azten dan hilgora. Jarri behar dugu, gauzie, a ber, hilgora hause da. Eta kreziente ez daukogu izenik, eta hor duen izena norbaitek egin manen bideo. Ni proposatu dut, hilerdi. Bata hilbarri bada, eta beste hilargi izarrero hilargi bete, ba erdikue hilerdi. Pello bere esan du ez, betetzea eta uskutzea. Bata eskuin da beste esker. Oain hasi ditut, ja, jundan urtean atea ziren, giokela edo... Bai, giokela gori, da usurriko kooperatibiek, baserri jarrunak. Eta esplikazioak eskatu zizkiakean, da... Eta agundu dago, Pello. Euskeraz eta erdera batuaz. Bai, hori bai. Zegun eta bizigara gazteok. Zegun eta bizigara gaur. Seize, maiatzen seize. Maiatzen seize. Maiatzen bihar seia. Seize, bai. Egutegi gehien entzako... Hemen etxeok ezer. Ezo baina azpin daukak. Bea kolori, kusio kolori. Zeintxu dizan hilgorak eta zeintxu hilberak. Hilberan guazela. Hilberan goizak, baina... Re, dio, ikusten alda. Baina kreziente da. Baina kreziente da. Gehien honentzako egutegi zentako hilgora da. Baina hilbera da. Hori, bai. Ja. Hor da. Ja. Nazmen erabatekoa hemen. Lehen esan deguna. San Antonio egunean... Iristen gera hilbetera, eta justu orduntxe eguerdian, azten da hilgora. Hilgora, asa, alrebez, asiko. Orduntxe hartu behar Andre Gaia. Zer? Orduntxe hartu behar Andre Gaia. Goize bili bazpare. Edo mutil Gaia. Ez dakit, ikusle estimatuak, hau guztia oso argi utzi dute dugun, ala ez, hori zen... Ba, galdetu, ontsi galdetu. Eta bakarra galde zahantzaren bali madu, ba, otsegin telefonoz. Pello... Nasmenan undaun. Behintzat. Bai, norbaiti entzuna diot, umeak sortzeko araian. Zer? Ea, etxain segundua favorez, bai. Miko iso ez dakit. Bai, hartu mikrofonoa favorez, bai. Nik postume esan ditut. Eta esaten duten, zer bain dik ez edurne eta ez, hilargi saldatzean. Ez da hori gila? Kondo naten los niños? Cuando cambia la luna. No ha comentado nada de eso. Esto ahí está por ahí. O es importante algo que está por ahí. Aquí ya no es. Praia hueva, que eso. Hume conduta. Eta beste galbat. San Antonio guna, yo tenía novio matendu, es, o han regallá. Banei kendu itzian. Baina... Ilitzan. Ja. Baina... Osa, que casualidade, eh? Atxekabea da un. Hori abeste... Ni naba, esaten, esto zango eserren unien gatikanen. Bai, baina... Beti, hilargi aldatzean jaioko da. Bai, nola duzu izan azuk? Ni Edurne. Edurne, urte askotako. Ba, eskarrik asko. Bai, umea jaiotzeko goz bada. Bai. Baina, zuek entzuna zen eukaten umea fabrikatzeko. Bai. Bai, nik guda berrian beti. Ez da broma, txantxetakoa. Lau ditut zera, nesatzen da, enero. Bai. Eneroko ditut. Bai, eta zu guda berrian egiten zerren fabrika lan. Hori da. Baina, fabrika lan horretan, erreparatzen zenioten hilgora eta hilberari, ze batzuk esaten zuten, edo esan... Inork ez aldo entzun, hilgoran... Ez, momentua esan. Mutila nahi baduzu, hilgora. Eta neska nahi baduzu, hilbera. Hori momentua, ez? Ez dizu gehiago galdetuko. Eskerrik asko. Ez da gati. Hala tokatuko ziren da. Egutegi. Pello, zer? Pello? Horret daukaz. Umen kontu hau, entzuna zer euken? Nik ez dira proebeik egin da, txekio. Ja. Ja, baina... Mari Ángeles, Usurbil. Aixo, Arratsaldeon. Esan. Arratsaldeon. Bueno, programa ikusten aigea. Eta aita daukat, 86 urte, 17 baino zean inberditxu. Este, Jesús, noviembre, a ver, ez aitatako. Azaroan. Azaroan, gizara. Edo azilean, gara batean esaten zerazela. Azaroan. Eta bueno, esan behar dizuet, bere denboa guzin, ere aitak, urtien 13 biherrile moztutu da. Ah. Bai, eta beak beti esan dudu hilberakin, 13 hilbera izatei gala, eta bainzuten egin naiz, eta esan dut, badeitu inberde, porque ahit aldamenen dakat, eta aigea hori ikusten, eta gainea dakau hemen hilean moztutzen duen mutil bat, que beak esateu, beti danik, gure aita, eta beste bertzolari bat, ez dakin nondik etortze zaiona,
Bertzola ja, nondik etortu zain? Ah, handikan, Mikel Mendizabal Bertzola ja. Bi hoi edazkala urtian amairu bier, hiri emostu zeuenak. Ah, bai, eh? Bai, kinto launa du lagainea, eta bai, bai. Nola du izena? Aitak nola du izena? Antonio Arruti da nera aita. Antoni. Antonio Arruti, bai. Antonio, bai, bai, bai. Antonio da, bai. Eta, bueno, aiarra da berez, baina, bueno, hemen usur gulle bitxiga, eta hori... Hori izateko zan, hori entzuten nahi gehu. Ja, ja, baina, bai, Maria Jeles, baina, eta kalpar handia aldauka berak? Ez, baina hile zuri zuri jederra. Ah, bai, bikaina. Bai, hile zuri jadotoria. Ja, eta hilberan zerratik mozten zuen? Ba, beti, beak jedia izan dudu, hilberan hilean moztutzena, kalbo zemen da lagelitzen. Beti da niko hori entzun dideo daipen. Ja. Tira. Osea, que bueno, hori izateko zan. Bai, ba, juaristiri berandu eman dio zuen aholku hori. Ai, ona, ona. Ona, eta anai bate badaukat hilea zuri, zuri, zuri ja daukana. Aita bezala, xe? Eta bueno, huare, hori biltzen da. Oso, no. Ja. Maria Jeles. Bueno, hori izateko zan. Eskerrik asko. Bai, ez horregatik, venga. Aurbel bat, eta eskubina gaitari, eh? Bai, beira gaude, beira gaude. Bai, beira gaude.